Vale, ya está? Venga. Hasta naiz? Vale, perfecto. Bueno, pixko zinema mundun sartu nintzen, iruditzen zitelako, sortu da kotxeaz. Zinema mundun sartu nintzen pixkot, iruditzen zitelako edo, bueno, azkenean harraptu nun zineman hainbat arteko alor ezberdinen gehiketa bat edo, bueno, pixkot hainbat arte elkartzen zituen bertze espezialidade bat. Eta, bueno, pixkot urtik pasatu direnin, pixkot joan naiz investigatzen edo ikasten azkenin zinemak badula, ikusten dugunatik aratago, badula bertze erranai bat edo bertze... Pixkot joten bagara arataxigo, jakit jama dugu ikusten lehitzen, ez? Linea horien tartin zer dagon, pixkot egiten zen nahi dugun kontatu, zer den testu hortan dagona bielin. Zinema badu kapazitatea bere departamentu diferentekin, bai argazkilaritza, bai montajea, soinua, vestuarioa, artea. Bakotxa batzu bere herramienta, bere teknikak, guk kontatu nahi dugun hori edo espektadoriri sentiarezi nahi dugun hori kontatzeko, ez? Adibidez, argazkilaritzan, adibidez jartzeko. Guain zutenen artein, kameratanen artein, igara ardatz bat sortzen, eta aldatzen aldugu pila bat histori bat, batzen badugu kamera ardatzen alde honetan, edo ardatzen bertze aldin. Edo artikin ere bai, beste kolore paleta lehitzen dugun, edo muntaiakin ere aldatzen da pila bat historia, planoa jartzen badugu bertze baten aintzin edo bertze baten bigelin. Eta honek azkenin, lortzen du ikuslin sensazioa generatzea edo bertze bat. Eta nik uste azkin hori dela polita, ez? Emozionatzea ikuslia, azkenin zinema egiten dugu ikuslin dako. Eta nik uste hori dela azkenin horregatik batez ere nago hemen edo erakargarria egiten zaitela. Azken 3 urteetan batez ere landu dituzten 3 laburrak direla Eklipsi Morala, baserri hartu du gaitzak eta hitz eman nion. Egeran izante erantzun nahiko positiboa, ona. Adibidez, Eklipsi Morala egon zen Madrileko festival batin atezen irabazle. Baserri hartu du gaitzak egon zen Bartzelonako festival batin finalera jetu ginen, minon ezkinun irabazi saria, minon, kriston esperientzia hitz konten. Eta gero hitz eman honekin bai izan du dela azken laburra intena, hau da lehen gurtin, izan zuen festivaletatik rekorrido txiki bat, eta ahitzaiz guztur ere bai. Ze, ez duzu ezautzen? Pues nire kanta ezti txikitan. Bueno, kantatuko zaituztet. Bai, lekeiten irauzizun sari bat, ikuslein saria, eta gero adibidez ere Victoria Eugenian proiektatu zen Donostiako beldurrezko zinemastin. Eta, ja hor proiektatzia bakarrik izan duzen netako kriston oparia, joan ziren lagunak, familia. Eta, bai ere izan ditu Londresko festival batin egon du da, Mexikon ere bai, eta, egeran oain arte intakukin aitz konten. 20 urtez bizitu eta ez zitu izan du nahi zen tokin grabatzik badu, esan nahi berexia. Azkenean, ni baduk ere zinemaz aparte natura eta kirolakiko afizio handia, eta orduan nik sentidu harraptzen diot hemen grabatzea, mendi eta baso tartin. Ere bai, gustatzen zaiten zine motak zer ikusatu ez, nola bizitu nahi zen, gure zonaldeko bizimodua. Binon, hori da, ni guaintxe bertan sentitu nuen nostalgia, azken 3 urtetan Euskal Herritik kanpo bizitzen, gure lurrakiko sentitu den nostalgia. Guaintxe bertan baten sensazioa da edo sentimentoa da nahiten hemen grabatu, hemengo gauzak kontatu. Eta bizkot, jendik ikustia zer dugun hemen bertan, ezkin ere gure zonaldin artik toki handi ez du. Eta identzit importantia ere, iraustia edo ikustia hemen ere jenatxogula artekin erlazionatutako gauzak.
Eta, bueno, pixkot horrekin lotu ere bai gustatzen zit bertako aktorekin grabatzea, aktorez profesionalakin. Eta, bueno, hien artean pues, lagunak eta familiko kidik. Zai behartzu? Firaltxo hemen da? Ez, joan derrira. Eta noiz torko da? Ez dakit. Niretako, bueno, haiz importantea da zuzendari eta aktorin arteko binkulua, harremana. Pues, bueno, edozein emozio nahi zuela kontatu, azken ere badire gidoia batin zati haitz delikatuk. Eta zuk ezin duzu teknika ez duen aktore profesional bateri erran interpretatu hau edo guain hasi negarrez edo guain egin X emozio pues badula bere prozesua eta momentun ez dela ate bar. Hola. Orduan zu baldin bazu binkulo handia aktorekin, bueno, pues beti ere adostuta ze puntutan joanetzen altzaten, minon, pues generatzen altzu gidoian jartzen duen emozio hori, pues bueno, zuen artin badakizuen, bizin, pues norberan, aktorin bizi personalan pasatutako pues, egoera batekin, edo pues, haietzen agara emozio hortara, pues, beti ere errespetuz eta zain juz, momentu hori direla hitz delikatuk. Niretako pues, ematente bertze naturaltasun bat, eta pixkot ere sartzen gara errespetu kontun, baldin bagara adibidez hemen zonaldin pasatu diren gertaerak kontatzen, historian pues, egitan pasatu zirenak, niretako sentidua badu bertako persona batek hori interpretatzea, arpei ematia historia horreri, badulako sensibilidade bat, hemen bizitu izan du da, hemen badaki hemen nola doazin gauzak, ez, pues, Donostiko persona batek, Iruñeko persona batek, ez duna, ez, hemen bertan, edo alderantziz igual. Orduan pixkot gustatzen zit ez aktorik ibiltzea horretako netako bate netako badu bertze zentzu bat, familia eta lagunakin lan egitea. Errekazok hortan dugu azken proiektu egin duguna. Guainik ez dugu akillo, gai gara lantzen. Ja bat dugu urte bat terdi, proiektu honekin hasi ginela. Grabazioa izan duzen apirilako lehenbizko astin, hor 7 egun egon duen grabatzen. Lehenagotik asteburu pare batekin ibili ginen Bartzelonara nire gurasuk, nire bilagunkin agertzen direnak aktore bezala Lorena eta Saioa. Joaten han probak iteko ez dakit nongo basun galduk, ze han bazen bagua hemen bezala, eta injogu 1000 proba, ensaiuk, movida ondila. Eta ega da azken hilauteotan udak parte honetan postprodukzioko zatin, montaje itxi dugu, soinukin horre hasiko gara, banda sonora ere bai jaitxunak autua, eta kolorikin ere biligara proba batzuk iten, eta listo, ja urri bukaerako akituko dugu. Eta nahiko genuke ja, pixot festibaltatik hasiten ibilbide bat, egu berri aldera ere bai, zona aldera ekarri, zonaldeko tokitara, toki diferentetan, herri diferentetan proiektatzeko. Eta pixkot horrekin ilusio handiz eta gogukin. Bai nahi izan dugula landu kontrabandua, hemen Bidasoako baiaran egin izan duzen kontrabandua, frankismo garaian. Pixkot tema tabu bat izan du da gaur egun arte, azken urte hauek arte, eta pixot hasi da guain lantzen, eta nahi izan dugu bere tokia eman gai honeri. Gure kasun dugu Josepi, neska bat, 20 urtekoa, baserri batin bizi dena, aita kontrabandista, mino eritzen da, eta orduan erraten dio alabari berakin beharko dula kontrabandua. Problema dugu Josepik ez duelako nahi kontrabandua egin, 20 urte zantare, oainik beldur da, eta beldur dio basun agertuko zaiola gabaz lamia. Orduan hor izango txuk Josepik, atazka hondiak, ate basura, ez atetzen denin agertuko zaion, ez? Eta hortako, jakiteko ze pasatzen den Josepi eta izaki mitologiko posil horrekin ikusi beharko zuen atetzen denin.